Argilatu ez dut ikutu lanan gero, Garen dira unaino, Garen dira, ez zu dantzarian den egiteko. Lehenago zirtzil, orain bertxotan, beste manerarik ez da. Mundu ilun hau zitan jarri, bere beldur, bere kezka. Negua negu izan ez dadin, uda berriari presta. Altxa-hotxak zikindu plaza, eta asdadila besta. Beraz egunon jende isila eta ezin isila. Lurpetik nola entzunak diren istorioak 10.000. Plazara jalgi giten gu orain eta zagu hori zila. Isil gaitezen eta mil esker donian emintza dadila. Gauainarak, pika eta errizka. Dobla eta erratx. Pika eta errizka. Dobla eta erratx. Jauzi. Errizka. Ebatx. Jauzi.
hauetan. Jauzi. Ezker eta esku. Ezker eta hiru. Erdizka. Jauzi. Berriz jauzi. Ezker eta esku. Ezker eta hiru. Erdizka. Hanka saltakatu.
Aurkezteko! Deviazionea bai! Bera urteak milimetroki pentsatzen ari nintzara. Bide bat! Espaloi bat! Adede! Beste espaloi bat! Arbol bat hortik! Beste bat hortik! Espaloian limoneko bat! Erdian! Eta hori guztia! Doniaren zentroan! Maléfico! Tira, zerbazo! Maléfico! Chansu! Chansu, gure honra! Aşılmaz yebilen aşkı yaşamaydı. Beti berdin doniane, beti ber problemak, devi
deviazionearekin hasten dira penak. Intxospeta istorio beti berdin demak, intxospe eta flikak lagun oberenak. Intxospe eta flikak lagun oberenak. Flikak ta auzapeza ezin zen bestela, lagun handiak dira segitu horrela. Giroa tonianen duzue epela, baina flikak derdinak denetan direla, bainan flikak denetan berdinak direla. Plaza berri bat dugu, ez da xarmegarri, Gernikako arbola, betoin eta argi. Donianen gertatua da benetan larri, aparkalekoak kendu, kamerak ezagri. Aparkalekoak kendu, kamerak ezagri. Ez naiz ni bate ados, dena baitzen zaharra, arboletan gaindizen, igaiten naharra. Lehengo trotoaretan agertzen belarra, plaza horrek bazuen berritziain beharra. Plaza horrek bazuen berritziain beharra. Bitor nahiago dugu guk plaza zaharra, bazuen bere xarma, bazuen indarra. Gernikako arbola, aze belar txarra, guk nahiago ditugu asuntala parra. Guk nahiago ditugu asuntala parra. Hortan arrazoin duzu ideia ezin kasa, eta zonbat aldiz ni hemendik naiz pasa. Orain garazik baitu iduri bai patxa, bilakatua duzue hau burgesen plaza. Bilakatua duzue hau burgesen plaza. Bai burgesek badute Donibanen karga, erritarrak aspertu, erritarrak narda. Deviazione hori behar ba, intxospe banketxetik pasatu behar da. Intxospe banketxetik pasatu behar da. Eta elkarte eri aze sesioa diru laguntzena da, eta prezioa ikusten da elkarte guzien erioa. Hemen eskaz duziena da motivazioa, hemen eskaz duziena da motivazioa. Eta amikuzera luza begirada, motivatuak altziste, bitor behar da bada traba.
Lokal bat nahi badanik audiot ara, ez dizuete emanen okupatu behar da. Ez dizuete emanen okupatu behar da. Azkainak, jauzi da ebaz. Dobra da ebaz. Jauzi da ebaz. Dobra da ebaz. Erdizka lau eta.
sortan. Haizea zarazu, urototza zarazu, urotzen uretzen, urotzetan. Joize, zelan hain dudan, horren antolatzeko. Are, errezetan sekretea emanen dauzez. Amarnak eraguntzaile, kuntzari troka, bizpaioa pitza erasoen kontra, eta gerezia bizkotzeia, talde ezagun batxista bat, edo batzu, untzan hasi, utzi pausatzen, eta txala, erri dinamika eskaldun eta sendo bat. Txutxutx! Zatxabuz! Meseldako segitzen duzue! Zapteka! Elizek bezakoa, ni eskaduna niz, eta zek berdintzat. Txisua jo dituzue baina, maite zaitu zer oraindik. Izu bekaztetxe ere eskaduna da! Neku ere kakan! Ertzitzen da ere! Zura ere! Zeku ere! Txulalai, txulalai, txula, txula, txulalai, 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 txula, txula, txulalai. Hei! Bosuzinen! Zenta errutinari, kostareko, hautsa zapazlago, segidan gaupatuz zure. Bai, eta kostako errubilaria, gehi frantzesa, tokita guztia. Baina ez, zuetzira olakoa eta nireaz. Zuketzinoke sekulan horiek dirago, eta ni leku seguru eta sendo bat dira. Txutxutx! Batxabuz! Koazen! Yay! Vemos! Bekatu! Bale, izpa! Bekatu batekin dut! Zeba, izpa! Jena! Izala, hainbare! Utsa, zer egin duzuz? Barkatu! Ez duzu jakiten atzoin zailaren eta zoin galgen izan. Zoin zailaren gure balorekiko kontradikzioen zaila. Sakondu mesedez eotoi. Uigan egin ditugu. Baina aspiratzeko zebeze pixkat gehiago. Ai, satanus baden etrox. Erasotzaileen babesretariko batzea, ai. Baina naizpa. Uste nintziek elizerrek esku promenatzaileak eta horre esperik gabeko jerakideak onartzen zinituztela. Ja, aski da! Beniaz! Ni ez naz erora! Eta zu, ez zara ingerua! Elisa gaikoa! Elizak, sexuelazoak eragin eta babestu ditu, beti. Nauzi, eta LGTB bezalako pertsonak zapaldu eta bekatu bizakon eratzen ditu. Bai! Akaso dituzu zut kontrero egiten, justu uitazira eta gu ere bekatu roskira. Baina justu alba duzu, pixka da balabentzekin, eta pixka da zakutu. Zentarakizu, Elizan gertatzen dena, Elizan begira bada. Bai, Elizan gertatzen diren erasoa bezala. Ez egon, ez! Txutxutx! Ara ez hori, gu ere harrapatu ditu. Ara iguazen. Ateratzea barkatzen. Eta zuk, handituta, zeinen duzu, enekipa txartu, edo bestekin! Nik ere baditut bunbunak! ¡Are!
Zilikikan! Zenbat munduko ditu horiek! Nik ez dut deus ikusi beraz! Berdintza altzua! Primero, barekin eta zua! Bitango, segundo, badigu gara zeo roza! Nik ez dut problema! Ez duzu mundu asaltatuko! Justiziak berera dainen du! Ez da ere problema! Gero, ez da ere zure problema! Gaurea! Eni sekule! Ren puta hortan txartuko! Mundu hori da oraindik ere matxismoaren meneko gure artean zenbat konplize eta zenbat salatzeko jukbilariak edo soguna gaztetxe batzutarteko batzuk tiketak itorik dute matxobusean sartzeko batzuk tiketak itorik dute matxobusean sartzeko Gizartea da ikusten dugun pixka bat sobera eri nola luzatu behar litazken urrunago bai bibegin baina uste dut nik batzuentzat gauza dutela zailegin maleruski da matxobus hori egi honetan kipiegin maleruski da egi honetan matxobusa bai kipiegin Erraiten dugu ezagun gira, denak euskaldunak gira. Naizta jukbia salatzen dugun, gugan zenbat tira bira. Nahi bada zerbait aldatu lehenik pixkat barnera begira. Kasu spoilera euskaldunetan erasotzaileak badira. Euskaldunetan erasotzaileak badira. Lagun artean erasoena beti dugulako etxai eta nolagu ibiltzen giren gai horiek ilan alai. Ez dugu inoiz ikusi nahi eta ez dugure entzun nahi. Hain urrun pasten direla gauzak, bainan hain urbil ere bai.
hain urrun pasten direla gauzak, bainan hain hurbil ere bai. Ta urepele aipatu dute, eni emana dit pena. Erasotzaileak oltza gainean hori ote da zuzena. Naizta ezkerra boterean den kontradikziona bahmena. Egi honetan ez dute ura bakarrik epeldutena. Egi horretan ez dute ura bakarrik epeldutena. Nola plazetan ikusten diren, oraino ere arriskua. Eta uste dut egi guzian alarmak diren piztua. Naizta giroa momentu hauetan pixka bat diren istua. Elisabeti ere botatu zizkiotela xistua. Elisabeti ere botatu zizkiotela xistua. Libertimendua egina dugu, zerbait salatu genezan. Muskildin ere aldarri batzu nituen bertxotan etzan. Zapalkuntzarik ez ginuke nahi barkatu ez gira mezan. Libertimenduak balio bezan, norberak pentsatu bezan. Libertimenduak balio bezan, norberak pentsatu bezan. Sibandiakak, erdizka lauetan. Jauzi. Aintzina. Erdizka. Dobla zailu. Erdizka. Erdizka zailu. Erdizka bieta. Jauzi. Erdizka bieta. Jauzi. Lauetan erdizka. Jauzi. Erdizka. Dobra. Erdizka.
Eta hiru. Aintzina. Aintzina. Erdizka lau. Jauzi. Zeina. Erdizka. Dobla. Zeina. Erdizka. Aintzina lauetan. Erdizka lauetan. Eta hiru. Aintzina. Erdizka lauetan. Jauzi. Erdizka. Dobla erdizka. Antzesan dela kubi. Ezker kubi. Eskun kubi. Erdizka lauetan. Jauzi. Erdizka. Dobla. Erdizka. Kontrapasata ezker. Kontrapasata eskun. Kontrapasata ezker. Kontrapasata eskun. Kontrapasata eskosontak. Kontrapasata eskizka. Kontrapasata eskosontak. Kontrapasata eskizka. Ezker eta eskun. Erdizka. Lau bat. Eskun eta ezker. Erdizka. Jauzi eta hiru. Kontrapasata erdizka. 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 Zeina. Ezker. Zeina. Eskun. Jauzi. Erdizka. Dobla eta erdizka. Ezker. Erdizka. Ezker. Antzesan dela
64ean elkartu ziren. Geroztik ez dira lasatzen. Mirentzu, ahontzazle da anauzen, eta luzokera gustukoa du. Aldiz, Piero! Historian ez zuen eta bere koloreo berena horia da. Jauzu, Mirentzuekin dira xifra gauzu. Iten da praktistan dutza izita jaiteko. Eta azkenean, lagia ez dixia iluna. Piero aurjunetik aker bat da. Baina aurjunetik putikati pipot. Wow! Ez da mito bat! Maitasunak eta gogak ez dutzeretu gairik. Gainera, Piero, zure lagune, zure amor ezak gain. Lagun batzuk ekarri dituzu. Hala nola, beriak! Hala zu, eritzien atzemaiten behin ziterik, orkian, ziterekin. Ama, garantzatu manak eta erretzibitu dugu. Are, ipurdi horiak legoan ikusi nahi dut! La, duk ez dugu ise, dukidik produzitzen!
Gora euskadi askatuta! Gora PNB! Eta gora euskara! Euskara! Bena, burutik joan aiztego! Sekula ez diat euskara ikasi! Enuk gau jasiko! Non ezan be! Bakit lor nizan ni! Ai! Zidi PNB! Bakit! Gotit gerazia eta pitari ebizatei! Alice, akola, atibitze! Iper politinen klub imekla gara diostak! Enarbola! Salgaikide kapitatua! Afrontoi, kaio pagatuko dut pago! Iesukalde afrosekin! Iduritie, ikeakoa! Baso, ikze ustel! Politikarien duzila zain banatzen! Barakik nik zain dutxoa sosak! Ni, gamak txekanu! Sosa itiat sekula ospazte ez direla lakazabenekoa! Eta izate, doinaren konkistatuko dut! Loiatuz, laguntza! Ego luz, zure gabazionako dut! Espekulazioarekin denak dira mutu, bainan antolagiten gu ez gira beldur. Intxospe etxeleku denak dira makur, politikari horiek erran behar da agur. Politikari horiek erran behar da agur. Eta autobidetan laborariak kesu, han ezagutu ziren Piero eta Mirentxu. Ulertu dut gauza bat Elisabet aizu,
FDCRLB dena musu musu. FDCRLB dena musu musu. Dena zelako musu eta begik listan, eta ezkontza hori txek egina listan. Denak maite dira hor argizen pistan, maitasuna lajean eta autopistan. Maitasuna lajean eta autopistan. Erabaki bat hartu duten ez zabala, txerto hori atera ze idei apala. Laborariek egin dute inala, bainan egin daukute bai guri bezala. Bainan egin daukute bai guri bezala. Laborarien artean berdina da salda, diru gutxi badute ezin igan malda. Txerto berri bat bainan deus ezin da alda, hipokrisiaren kontra txertorik balda. Hipokrisiaren kontra txertorik balda. Ahut ados naiz orain bai elizurekin, eta megapazinak behar duzu jakin. Ni ahut alde bai naiz ekin eta ekin, aixepeteko ziren egungo euriekin. Aixepeteko ziren egungo euriekin. Marieniaren gaia berriz zaugu jiten, bainan zadik anbitok neoiz etzen irten. Eta Marienian dira irakiten, deambulaterekin barrikadak iten. Deambulaterekin barrikadak iten. Zerbait pasatu zen, bainan ez dakit zer. Mugimendu pixka bat ta ez du egin plazer. Begiraturik eskuin ta begira ezker, irautzak irauten du bai zaharrer esker. Irautzak irauten du bai zaharrer esker. Ene ustez iraultza da gazteen kargu, bainan intxosperekin gaia badaukagu. Lasai libertimendua beti dugu salbu, hauteskundetan berriz irabazten badu. Hauteskundetan berriz irabazten badu. Lapurtar motxak, pika luze eta ebatz lauetan.
Jauzi eta hiru. Bizka eta hiru. Eskuin. Jauzi eta hiru. Bizka eta hiru. Eskuin. Ezka eta eskuin. Ezka eta hiru. Eskuin. Bizka eta hiru. Eskuin. Ezka eta eskuin. Ezka eta hiru. Eskuin. Bizka eta hiru. Eskuin. Bizka lauetan. Jauzi eta hiru. Bizka. Laura eta hiru. Bizka. Ezka eta eskuin. Josu. Bizka. Josu. Lauetan bizka. Jauzi eta hiru. Bizka. Laura eta hiru. Bizka. Ezka eta eskuin. Josu. Bizka. Eskuin eta ezker. Josu. Ezka saltak. Segi hon, garaztak maitea! Garaztak maita, gajia. Entzun ziuztero inobezien zuzuztero! Ziotzean zenditu ditutu zuen arazoak etxune! Hori zenatzen patut, jako bat! Me zeito bezala! Askitu txal! Az daitezela! Hauteskundeak! Baina, momentu hartzea! Lapetera iraunduen kanpaina intentsibo horren ondotik! Horrein lakien duguzien ordezkatzeko aldatu duzien! Eta hautatua izan da! Nini, doña Niklaza Pezberia! Baina gaizua! Horiek! Ez zitudan eziko bozka! Baina, Miss Navarreko hauteskundea! Iteko dunan gauza bakarra, polita izaitzea du. Eta hinala, hilxilik egon. Ale, txaurit, konfixik jontan. Bezer! Hautatu nuzien justu ederra baiz! Hori labizia! Hori labizia! Ederra izaitzea da beste deus! Baina bikaina da! Uste nanukari nintila ardura hainez, beharko nintila hainez gauzak egin, eta... Ze izialdial! Barkatu! Ikusi dut! Alzaizkiak! Hori da! Edez trompatu! Hau, ile bat bezapean! Arrestako bia! Itzordia planiti! Banikez besteak bezalako dira! Homesak atxikitzeko gaitasunik ez!
urgentea da! Arma! Denbora librean, eginak zintzak haxelatzen! Eta hori guztia, uniformearen babespean! Ez ditugu legislatzen maiteno! Nola! Auzipeturik gabeko hauzia! Kondenaturik pronuntzia, kondenaturik gabe! Zaute! Ez dakigu nortzen, baina badugu lekuko bat zau. Beraz, urtenez jantziatzen, kepi bat zatzen, eta... Ime ustez! Polizia da! Baina nuri baginekien! Eta irekiako behar ditugu atxeman alizaiteko! Sarditela orduan ondoko lekukoak denborrarik galdu gabe! Mielke bat itxakon da baita! Hemen da! Bertzelea! Ekintale! Bai! Beragitxean kontrolatu jona. Eta bera dadin, goizeko 6 hauntan gure txat! Askorizak erakuztien beharteago! Nini! Lagun gaitzazu! Individio misteriosu honen robot porteta! Artista! Ala bandida! Hi! Ez baduk tindu bomba bat eskutan ezakik deusean, artista! Momentuko! Robek ez naute satisfazuzten! Eta beste nogaiz pertsona hori ikusi duenik eta paperean ezateko gairi daikerik! Nine! Zaizizte hor! Ze hain izenen! Ziptaja! Kokiak irota banana! Bikak ikusiak dukan dana! Aste guziz hor dira, iturika! Bestaldean prefetak argia zuten! Eta benetzak urzikinek apartak miatzen duzte eta dena! Pendu jazi nahi dituzte? Bazautzen dugu! Bakigun hor dira egok! Erakutz! Interesgarria! Egua ez ditugu da botatzen! Bazutan! Egoa ez dugu segura lurte! Huseian dira! Gazteak guztietan! Agertzen! Nortzirazu! Lekuko bat! Lekuko? Nintzen hau, ziperatua! Itzakuten gerekoa eman diretik! Oida, puta horiek! Unak ortegun oro baditugu! Gero ere, doñanen edo eskoaren josan, gaztetxean errepresioa ez dagoikoa, Hori beste ikusi baldin bat zuzu. Lagundu jomot porketa horren esatzen. Beraz! Hauzi hori borrabiltzen baldin badugu. Hauek da gure probak. Hauzi pelatuak kalte ikarragabiak eragiten dituela dirudi. Hori guzia, identitatea gorderatziz. Neska gazteak zelatzen ditu. Militanteak eta pobreak. Ez, barkatu, gaztetxak erreprimitzen ditu. Eta pobreenak zapatzen ditu. Sekulan ikusi ez dudan hauzinik porti. Bera zauzi beratuak, kode penalekoen bat legea usten ditu beti kode penal horien legean babespean geldituz? Ondorioz, portreta jobota hartu. Ikusi. Eta erabakia. Zer! Eta deurteiki! Laguntzaileekin denbora bat hartu beharko dugu erabakia hartu alizaiteko.
Miss Navar ona dela, etzazuela uste, kanonek ta kliseek ene zenbat zute, justu edertasuna baitute bertute, berdinak boterean dira urtez urte, medikuen alabek irabazten dute, medikuen alabek irabazten dute. Olako jokoek gul, nola, olako jokoek gul, gaituztela jaten. Miss Navar berriz ere egin dute aurten. Norek lehen bukatu eta norek azken. Gauza hori liceo hortaik behar daken. Ainoa laitet ere Navarren zitaken. Ainoa laitet ere Navarren zitaken. Bai Bittor Navarren zen bera seguraski, bainan ez du hilerik bostei edo zazpi. Edertasunek oino ameka sarraski, bainan aintzinatzeko. Bainan aintzinatzeko hori ez da aski, edera izaitea Bittor ez da aski, edera izaitea Bittor ez da aski. Hori ikustean egin nahi nuen niga. Navar liceoa dut orain nere bizkar. Ez nakien nik hortan zirela hain azkar. Baina gazteek otoi badutela pindar. Hori gelditu omen behar dute biak. Hori gelditu omen behar dute biak. Hori gelditzea da gudenen desira, beren kanon guziak bota urrutira. Gorputz bat da, ta Bittor begira. Den bezala ederrak gira denak tira. Gorputz imperfektuak perfektuenak dira. Gorputz imperfektuak perfektuenak dira. Eta poliziena agertu da bertan. Nola neska batekin hasi eleketan. Instagramen bidez da eta orain bertan. Ni hasia naiz pentsatzen edota sekan. Oilaskoa ez da soilik jaten igandetan.
Oilaskoa ez da soilik jaten igandetan. Astean zehar ere jaten niz hasiko, bainan poliziarena da zinez kritiko. Instagramen idazten amekan utiko, poliziarik ez sopata ez hortan ito, nahiago mutsurdina egoitea betiko. Nahiago mutsurdina egoitea betiko. Maximus berriz ere harturikan soka, auzapezak bat egin baitu eaiota. Hauteskundeak aurten behar duzie bota, batzuen garaipena besteen borroka. Batzuen garaipena besteen borrota, batzuen garaipena besteen borrota. Hauteskunde garaia da dena antzerki, polizia ondoan badute hobeki. Mezu bat igorrita etzazue ideki, naizta gazteak diren ta mintzo ederki. Polizia, polizia da orain eta beti, polizia, polizia da orain eta beti. Agintarien sutuk luzeak, zenbat hitz, zenbat prediku, eta gazteen eskulotuak dena delako delitu. Uda berriak gizarte hori noizbait behar luke argitu. Libertimendua egin bezala antolatuta mugitu. Mundu honetan ez da neoiz negu hotzik nagusitu. Plaza erdian neo ez duzie utzi lasaita bakean. Dantzariak zirtzil bertsolari aizan diren bitartean. Pixka bat arranguratu ere nintzelako ni astean. Bainan hola segitu beharko duzue ondoko astean.
eta elgar ikusiko dugu seurniz ondoko urtea.
eta deitu zitugu. Arteko, deitu zitugu milaiki. Orduan? Allez, hemen jako duzu? Bravo, félicitations, c'était Info Garassi ici en direct au marché couvert de Saint-Zanté de Port de Libanais Garassi. Nous voulons remercier les musiciens et les danseurs, c'était ici en direct Info Garassi. Milesker danseuses, Milesker musiciens, c'est du long travail, des années de travail. Milesker, tout ce qui est culture et de la musique, c'est sur Info Garassi. Milesker.